Izan arratsalde on, orain bai entzuten da. Ongi etorriak izan zaitezte Santa Teresa konbentura, hemen zaudetenoi eta noski etxean zaudetenoi baita ere, arratsalde on eta ongi etorri. Ezer baino lehen, hemen zaudetenoi zuen eserlekuetan horrelako txartel bat aurkituko zenuten, igual gainean eseri zeate, ez du inporta. Gauza da, ikusiko duzutenez, arraspa bat da. Zuen iritziak jasotzeko da. Saria guretzat izango da, hemen ez duzute zuek saririk aurkituko, baino guk bai. Koldo Mitxelena kulturunean publikoari inkesta bat egiten ari gara. Programazioari buruz dituzuen iritziak ezagutu nahi ditugu, betiko moduan gure programazioa hobetzeko eta zuen gustukoa izateko. Gero lasai bete eta atzeko partean alde egin aurretik kaxa txiki bat dago eta hor uzten baduzute, favore handia egingo diguzue. Eta orain bai, goazen beraz gure programazioarekin ongi etorria eman behar dizuet Crossover jaialdiaren 8. ediziora. Crossover Gipuzkoako Foru Aldundiko Kultura Departamentuak sustatu eta garatutako jaialdia da eta dakizutenez, lehendabiziko momentutik Kultur Factory agentziarekin elkarlanean antolatzen da. Esan bezala, 8. urtea da, telesailak protagonista izango ditugula, gaurtik larunbatera arte. Programa luzea da, hori kontsultatzera ere gonbidatzen zaituztet, ze ziur nago zuen gustukoa izango den solasaldiren bat edo proiekzioren bat aurkituko duzutela. Arratsaldero, crossover jaialdiaren jardunaldia ikusle gonbidatua atalarekin hasten dugu. Zer da ikusle gonbidatua? Izenak dion bezala, ikusle bat gonbidatzen dugu, kasu honetan bat baino gehiago daukagu, lehendabiziko eguna izateagatik berezia izango da, eta ikusle horren, gustuak ezagutu nahi ditugu, gustuak, ohiturak eta telesailen munduari buruz hitz egiteko tartea izaten da ikusle gonbidatua. Ohitura ere bada crossover jaialdian, erakusketa bat izatea, aurtengoa Karikature Resolution deitzen da, eta ez hori bakarrik, ekimen bat ere bada, eta ekimen horretan parte hartu duten ilustratzaileetako batzuk gurekin ditugu, eta haiek dira gure ikusle gonbidatuak, beraz, ongi etorria eman nahi diot Josu Marotori, Unai Gaztelumendiri eta Mikel Anterori. Arratsalde on hiruei, zer moduz? Arratsalde on. Bai, ondo, ondo. Korrika eta presaka, ez bakarrik hemen egoteagatik, erakusketa antolatzeagatik baita ere, edo? Bai, azkeneko momentuan, denari azkeneko puntuak eman, eta azkenean. Gustatzen zaigun bezala. Hala izaten da, ez? Azkeneko momentuan. Bueno, egiari zor, nire partetikan Josuri esker ona, bera izan dalako hemen lan gehien egin duena, eta, guk marraztu, bueno, ni behintzat marrazten egin dut lan gehiena, eta gero hau dena montatzen eta antolatzen. Egia da, merito guztia berak daukala, ez da? Bai. Bai, bai. Guk, urtero, bueno, Caricature Resolution da Instagramen urtero egiten den, ekitaldi bat, jartzen dizkigute 31 pertsona, eta gero artista bakoitzak bere erara eramaten ditu plastikoki edo visualki, bere bertsioa egiten du. Eta guk WhatsAppeko talde bat daukagu, aurten hasi ginen Lindsay, Dei, Unai, Josu eta ni, eta pixkat organikoa izan da. Josuk esan zuen, jo, hainbeste lan egin ondoren, zergatik ez dugu expo bat egiten. Eta azkenean, crossoverrekoak hor zeuden, ez? Besarkatu nahian. Hori da, zuek hemen zaudete, baina badaude beste ilustratzaile batzuk, Dei Gaztelumendi eta Lindsay Olivares. Hemen ez daudela, baina erakusketa horretan eta ekimen horretan parte hartu dutela. Esan duzunez, Mikel, urtero egiten den ekitaldi bat da, baina gaia desberdina izaten da edo telesailak dira beti Bai, lehengo urtean zer zian musikariak, ez da? Ez, denetik pixkat Denetik izaten da. zan. Ah, bai, famosoak ziren edo. Bai, aktore asko izan zian agian, igual, Marilyn Monroe, eta, bueno, ez da justu, Marilyn Monroe ez dakidan, baina gero bere papera egiten duen gaur egungo aktore bat ere, bai, orduan izan zian Bai, egia da. Filmak Egia da. ziren. Bai, eta aurten tokatu da, telesailien inguruan izan dela, erronka, 31 pertsona horiek 4 telesailetako pertsonaiak ziren, eta hori ikusi genuenean, eta crossover burura etorri zitzaigunean, esan genuen, nik uste dut hemen simbiosia hor dagoela. Hor egongo Eta da. hor izan zen pixka bat eskaintzea crossoverrekoei, gure materiala erakutsi,. Eta nik beraiei eskertu behar diet, ba, pixkat, Beste gai bat izango balitz, ez ginake hemen egongo. <laughs> Hori da. Auskalo, auskalo, auskalo. Bueno, segituan zuen telesailak ezagutu nahiko ditu, baina aurretik behintzat erakusketa honetan aukeratutako telesailak dira Stranger Things, The Boys, The Walking Dead eta Fallout. Ez dakit ezagutzen zenituzten, zuen gustukoak ziren ja aurretik, erronka handia izan den pertsonaia hauek marraztea, kontatu iguzue pixka bat nola joan den. Ni oso frikia naiz, nik denak ezagutzen ditut. <laughs> Vale. Osea, nere asuntoa oso erresa da, bestela ez dakit. Ba, nere kasuan kontrakoa, ni ez nituen ezagutzen, ez ditut ikusi telesail hauek, baina bueno, holako erronka bat heltzeakoan ere, ez da nola esan, birjintasun hori aukitzea ere pertsonaiekiko, bueno, ematen dio bere erronka zerotik hasteak, marrazten, eta horrela atera dira hain marrazki ezberdinak, pertsonaia, bueno, beraren, osea, pertsonaia beraren marrazki ezberdinak horregatik atera dira. Gerora ez dituzu ikusi? Ez, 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 ez. Virginia a tope orduan. Bai, bueno, Virginia ez dakit, etxean bi ume txiki dazkat eta denboa gutxi. Osea que Hala ere, hori da. Nik ere egia esan ez nituen ezagutu bai, batez ere Stranger Things, Fallout ezagutu ere ez, The Boys ere ez, eta bestea zein zen, ja. The Walking Dead. Eta The Walking Dead, bai, baina ikusi bat ere ez. Egia esan guk etxean esaten duguna, lau pertsona egon eta serie batean ados jartzea ez da bat erresa. Ez. Eta serie hauek ba ez ziran gure Bueno, nik tranpa egiten dut, nik lan egiten dudan bitartean ikusten ditut. Osea, hor zeo zer erdizka. Bai, egia da nik ez nituela ez ikusi eta ez ezer, baino bai iruditegia edo izenburuak eta baneukan aldiko hemendik etorri eta estetikak eta baneuzkan, barneratuta, ez dakit nahi gabeko ikusi gabeko, seriak beak ikusi gabe, baina bueno, The Walking Dead eta hoi. Jo, eske The Walking Dead zenbat denboraldi dira? 13, 12, pila bat, ez dakit zenbat diran. Eta orain sare sozialetatikan, ba, ezker eskubi etortzen zaizkizu. Nahiz eta ez ikusi kapituluak, ba. Hori da, orduan zuen estilora eramatea zaila izan da edo hobe horrela ezer ikusi gabe zuen sormena libreago sentitu duzute? Ez, batzutan nik uste dut kostatzen dala ez ezagutzea, ez? Ze azkenen, ba, pertsona baten aurpegia ikusten duzunean, bazeuden pertsonaia batzuk, argazkiaren arabera asko aldatzen zirenak. Orduan, claro, ez dakizu benetan zein dan pertsonaia horren izaera, ez da? Orduan, izaera hori ezagutzeak agian bai laguntzen du pixkat hori karikaturizatzen edo pixkat bere izaera hori, jasotzen, ez da? Bai, baina aldi berean, inoiz ikusi ez baduzu, ez? Igual, rasgo karakteristiko horiek errazago ikusten dituzu, ez, Bai, aurrenekoan. baina nik denbora gehiago pasatzen dut argazki baten bila marrazten baino, kasi, ez? Azkenen behar duzulako pixkat erreferentzia, benetan pertsonaiaren erreferentzia ematen dizun, argazki on bat, ez? Eta batzutan ez, jo, argazki honetatik honetara pertsonaiak ez dauka zer ikusirik, ez? Orduan ezagutuko bazenu, esan, ba, nik hemendik edo joan naiteke, ez? Eta gero kuriosoa da, ez dakit zenbat denbora argazki bila, ez dakit zenbat denbora hori marrazten, eta gero WhatsApp bidez, partekatzen dugunean, besterena hobea da, edo gehiago, antza gehiago dauka, ez? Beti. Beti. <laughs> Beti. Bai, niri pasa zait, eta agian, bilatzailean jarri argazki egoki baten bila, eta 17. argazki aukeratu, eta hara, Josuk berdin aukeratuik. Osea, eta argazki, nabaritzen da, argazki beran oinarritu gerala askotan marrazki egiteko, hori oso polita izan da, ez da? Eta gero nik ere, bueno, pixkat beti esaten dugula, baina bost pertsona, bost lagun elkartu gera, ez? Mundu mailako erronka batean bost gipuzkoar eta, bueno, Lins ere ja gipuzkoartzat hartuko dugu. Bai. <laughs> Oiartzuarra, ja. Oiartzuarra kasi. Eta bost pertsona horiek eduki ditugun hain begirada, ezberdinak, ez da? Eta nik uste dut hor dagoela aberastasun hori, ez da? Ze puntu ezberdinetatik ikusi ditugun pertsona. Bai, eta gaina hori da polita. Adibidez, Lindsayk egiten dituen, ikusiko dituzue, baina Lindsayk egin dituen, karikatura ekstremo horiek, niri iruditzen zaizkit sekulako, ez dakit nola esango nizuke, supervaliente, ez? Oso ausartak dira. Bai. Eta nire estiloa adibidez estilizatuagoa da, ez da hain extremoa, eta hori ikusita, joe, ba, igual, aruntz pixka bat joaten, saiatzen naiz, ez? Eta nik uste bostak badauzkagula, bost estilo oso ezberdinak, eta pila bat ikasten dugu besteen, ba, gauzak ikusteko modutik. Guretzat argi dago telesailek gure bizitza eta gure sormena elikatzen dutela, beraz zuen erakusketak ere egingo du, esan bezala ikusgai dago. Ehun baino gehiago, ehun baino ilustrazioak, ehun dira, 101 esan diate, edo gutxi gora bera bai. Bai, 101. Nik gutxi egin ditut, eh? Nik aurten eduki dut, movida bat eta ez naiz a tope on, baina beraiek 31 egin dituzte bakoitzak, ezta? Hogeita hamaika nago, bai, Erronka bai. bete dugunak, berez, Unai, Lindsay eta ni izan gara, 31 karikaturak egin. Ah, ni naiz bakarra izan orduan ez duena egin. Txintxo, Txintxo, eta Zuk gero Mikelek eta Deik, ba, bueno, egia esan ez da erronka erresa. Ahal duguna egin dugu. Urtarrilean egunero karikatura bat egitea ez da lan eskerga da, eta bueno, ba, bueno, baina Konpromiso handia eskatzen du azkenean. Bai, baina bai pentsatzen genuen nahiz eta erronka ez bukatu, erronka barruan egoteko lana egin dutela, bai Deik eta bai Mikelek, eta guretzako lagun taldetxo hori sortzea izan da niretzako, ba, kriston bizitasuna ematen dit. Afaria bakarrikan falta zaigu. Bai, ze gaur bazkaldu dugu, baina Mikel ez dator. Ni ez etorri. Lan gehiegi eta ume gehiegi. Egin beharko duzue. Orduan, zuek ibili zarete beraz, egunero ilustrazio bat egiten, baina gu hemen telesailzaleak gara, frikiak ere, zu bezala, Mikel, eta egunero Asko. Atal bat behintzat. Orduan, zuen telesailak ezagutu nahi ditugu eta ikusle gonbidatuan beti saiatzen gea horrelako biografia moduko bat egiten. Beraz, hasieratik hasiko gara. Zuek txikitan telesailak ikusten al zenituzten, gogoratzen dituzue, zeintzuk ziren? Jo, ba, nik badaukat oso oroitzapen garbia, igandetan, sukaldeko mahaia salan jartzen genuen, Batmanen Adam Westen seria ikusteko. Bai. Eta hori baino lehenago V telesaila ikusteko. V. Osea, ja gure adina ere notatzen da pixka bat. V eta ekipoa. Bueno, eske hori da un constante, ez? Eta gero Kotxe fantastiko eta ekipoa guretzako dira. Eta MacGyver hori da, osea, gurasoak siestan eta gu kotxe fantastiko ikusten, ez da hori izan. Bai, Unai? Ba, nik kontatu naiz gaztexeagoa naizela, hauek baino, eta ba, ni gogoratzen naiz, ba, umetan ETB-n da ikusten genituen, zea, gogoratzen naiz Parker Lewisek ez du sekula galtzen, eta horrelako zea ikusten genituen, gero Hasiberriaken ezagutu nun, osea, Mikel, bea, ez dakit bea gogoratzen da, nik hortik Ni ez naiz gogoratzen, ez naiz gogoratzen. Bueno, nik hortik ezagutzen ez, baino bai txikitan, gehiago ni zerbaiten bila joan baino gehiago, neri Euskal Telebistan jartzen zizkidatenak, gutxi esango nuke denak tragatuko nitula. Bi eta bat, ez? Bai, bai, ni horre oso umia harrapatu ninen, ni gero jaun ta jabe eta Orduan ez dugu hitz egingo Dotakonei buruz, Ez, edo ni Dragoi Bola Arale, bai, Dragoi Bola. bai, hortik aurrera, bai. Arturo Erregea zuk ikusten zen, nonbait. Horretan kointziditzen Bai, duzue. Eta egia da telesailen mundua aldatu egin dela, ez? Lehen igual bai, ba, telebistan botatzen zutena ikusten genuen, baino badago momentu bat hori aldatu dela eta gu jun geala telesailen bila, eta ja beste modu batera, ikusten ditugula. Zuek hori nabaritu duzue ze momentutan aldatu den, mundu hori, edo zuentzat nola aldatu denea egon den telesail bat ikusi duzutela maratoi bezala edo ansiedadeakin hurrengo kapituloa ikusteko, edo inguruan mundu guztiak ikusten zuela. Badagoela pixkat konsenso bat universala Lost telesailak gauza asko aldatu zitula, ez da? Hori da, bai. Gero, ez da nere kutxunetako bat, baina nik uste Lost telesailak gauza paradigma aldatu zuela, ez, telesailen munduan. Bai. Baina gero eske hainbeste daude, eta hainbeste era ezberdinetakoa daude, eta zu ere ez zaude beti era berdinean, eta batzutan telesail batek igual bihotza ukitzen dizu, eta beste batzutan ez duzu nahi bihotza ukitzerik, eta parrak bakarrik nahi dituzu, ez? Nik esango nuke adibidez, Afterlife telesailak neri justo ikutu zidala ikuti behar ninduen momentuan eta lekuan. Eta Ricky Gervaisen oso fana naiz gainera, osea que ikusi ez baduzu Afterlife da pasada bat serie hori. Zure gomendioa. Eta zuei gertatu zaizue horrela harrapatuta egotea telesail batekin? Kontsumitzeko era izan da pixkat, ez? Aldatu duena asko, ez? Bai. Itxoin behar izatetik aste bete, ez? Hurrengo telesailaren kapituloa jartzera, ez? Horrek azkenen asko aldatzen du, ez? Serie bat ikusteko modua, bestela nik uste dut ja ez naiz akordatzen, ez? Lehengo astean ze ikusi nuen, ez? Claro. Orain ja jarraitzen duzu eta jarraitzen duzu, eta nik uste dut ez dakit aukeratu dugun edo aukeratu arazi diguten. Nik hor zalantza hor jarriko nuke, ez? Benetan erabiliak ez garen pixka bat, ez? Kontsumo modu horretan. Hor bai, bueno, hori aipatuko nuke. Nik lehen komentatu dut, Flash Forward telesaila adibidez asko gustatu zitzaidan, ez? Pixkat egiten zuen, ba hori ez? Jendeak etorkizuneko segundu batzuk ikusten ditu eta horrek bere haien bizitzan dakarren aldaketaren inguruko telesail bat, ez da horrek ze pentsatu eman zidan. Baina hori, nik uste dut pixkat hori zeatuko nuke, ez? Kontsumitzeko modu hori eta hori ez bila jun geran, baizik eta bilatu gaituzten edo harrapatu gaituzten pixkat hor, ez da? Izan daiteke, bai. Bai, nik hor aipatuko nuke konsumitzeko, eran, gaur egun konsumitzen dugun eran azkenean plataformetan eta iragartzen dizkigute eta egun hontan hasiko da eta nolabait ere goitik berako dei bat daukagu eta, bueno, ba, interesa baldin badaukazu behintzat, bueno, deitzen dizuten toki hortara bazoaz eta ikusten duzu, bueno, eskaini zaizuna. Baino E T B-n, bueno, E T B-n edo telebista. Ohiko telebistan, bai, konbentzionalean eskaintzen zitzaigunetik eta gaur artekorako tarte hortan egon da beste garai bat, eta musikarekin ere berdin pasa zan, lagunak elkarri pasa USB-an eta zea, eta nik gogoratzen dut, garai hori oso, ba, gure ikasle garaia, ikasle, bueno, gaur bukatu osteko garai hortan, disko gogor batean pasa zizkiaten Los Simuladores seria, Argentinako serie bat da, eta horrek inpaktatu intzian, eta gogoratzen naiz bata besten atzetik ikusi behar hoi, eta bai, eta gero lagunengana joan, edo gaztetxean, edo bueno, inguruko jendeakin komentatzen hasi, eta denak ikusten, eta bai, oso Claro, komunitatea egiten du, ez? Bai, gure kasuan hori izan zen, eta gero gure kontestutik kanpora joan naizenean, igual askok ez du ezagutzen serie hori, baina nere inguruko, nere entorno hurbilean, ba, denoi asko ukitu ginen serie bat izan zen, eta bai, oso ondo pasa genuen garai Gainera, bat. Argentinan sekulako serieak egiten dira. Adibidez, Bai. Solo edo El Encargado, ez dakit ikusi duzuen, baina oso serie parregarria da, oso ona da. Nik daukat oso iritzi, uste dut, kontrakoa, ez dakit zuek gustatzen zaizuen, dena jartzea eta zuek ikustea nahi dituzuen kapitulu guztiak, edo beraiek dosifikatzen dutenean estrenoa. Eta astean behin bakarrikan jartzen dute. Nik adibidez nahiago dut nire aitatxo eta amatxok bat bakarrikan ematea, ze bestela, eske ez dut lorik egiten eta hor egoten naiz bata bestean atzetik. Hori izango da, Bypassako lagunek bere tertulian izango duten, bueno, solasaldia, debatea, ea zer dan hobeagoa edo zer nahiago dugun. Kapitulu guztiak, atal guztiak maratoi batean ikustea edo, bueno, astean behin bat ikusi eta listo, así que ikusiko dugu ea zein dagoen zurekin ados, Mikel. Orain bai esaten zenula, ea gu harrapatu gaituzten edo guk aukeratu, horri helduta zuen algoritmoak zer dio, ze nolako serieak gustatzen zaizkizue? Nola izango litzateke zuen telesail perfektua? Nik uste algoritmo hoberena dela zure lagunak. Eta niri mundu guztia idazten hasten da, Severance ikusi behar duzu, eta Severance ikusi behar duzu, porque te va a molar, porque Black Mirror tal, porque tal, porque cual. Niretzako nere algoritmoa dira nere lagunak, eta nere laneko lankideak ja ezagutzen nautela eta badakidela, Daredevil bor nahi gustatuko zaidala, eta Severance gustatuko zaidala, eta horrelakoak. Vale. Eta zuei? Ba, nere kasuan ez dakit, ze agian ni orain bizitzako faseangatik eta bi ume txiki eta lan asko, eta ez da garai bat, serieak gehiegi ikusten ditudana. Ba, oraintxe nago, nik, sare sozialetan aber Gaizka Izagirrek ze jartzen duen, eta pixkat nere algoritmoa berak gidatzen du. Bai, nire pixkat berdina gertatzen zait, ez nik uste dut lau oso gustoa ezberdinak ditugula etxean, orduan algoritmoa zoratu egiten dela gure etxean denontzako zerbait komuna aurkitzeko, ez? Nik uste dut azkena Prison Break ikusi dugu denok eta gustora, eta hori izan da, baina ez da erresa, ez? Kapitulu bat ikusi eta bati edo besteari ez zaio gustatzen da orduan ezin jarraitu sekula. Eta bal dago gustokoa ez duzuten generoren bat edo estiloren bat telesailetan, hori bai ez dala inoiz agertuko zuen algoritmoan? Jo, gaina nik uste hori Netflixekin sartzen zeanean baten perfilen edo bestan perfilen argi ikusten dala, ez? Hau, zer da hau, ez? Ez? Neri adibidez, ba, epokako drama horiek ez zaizkit bate gustatzen, eta nere perfilen adibidez egongo da, pues, zientzia fikzioa edo animazioa edo horrelako gauzak, baino bai, adibidez hori, dramak ez zaizkit, bea, ja etxean badauzkagu asko, ja ez ditugu fikziozkoak nahi. Vale, zuen kasuan. Ba, nere kasuan gero ez nuke esango, osea, X bat jarri dutenik eta ez Vale, baino zientzia fikziokoekin kosta egiten zait. Kosta egiten zait, a priori rechazoa bezala sortzen dit eta edo beti o, beldurtia naiz, o ez dakit ze pasatzen zaiten, baino gero bai ikusten ditut pelikulak eta zea, eta, osea, gustua ikusten ditut bai, baino beti ni normalean beti beste gaietara erresago joko dut. Eta askotan gaina komikigile bezala ere pasatzen zait, igual nere inguruko komikigileak eta oso bai zientzia fikzioa eta zea, eta ni berriz, bueno, ba, gure bizimodua kontatzen duten gauza gustatzen zaizkit, ez dakit, o protagonistekin identifikatu sentitu naitekeenak, edo gure garaiari buruz hitz egiten dutenak, edo pixkat, bai, hori gustatzen zait. Sozialagoak, Bai. Bai, ondo? niri, bueno, ez dakit, niri misterioa eta thriller antzekoak, atsegin ditut, ez? Batez ere pixkat, igual historikoak eta gutxiago, biolentzia asko balen badago ere, ba, bueno, pixkat ihes egiten dugu etxean, orduan, bueno, hortik. Baina, Oso ondo. Irekita beti, baina Beraz, nik beraien sobra guztia jaten ditut. Beraien nahi ez dutena, ez? Bai. Aizue, telesailen mundua komentatzen ari garela, badaude bi gai, ba, komentatu behar direnak. Eta bat da amaierak. Zuk gainera, Mikel, Lost aipatu duzu, Losten amaiera da, bueno, konbertsazio amaigabe bat da, baina ez dakit zuek amaierekin zer nolako harremana duzuten. Gertatu zaizue amaieraren bat ez gustatzea, konbertsazio horretan egotea, zuen artean debateak egotea, ez dakit baduzuten Niretzako Los Serranosen bukaera Lostena baino askoz ere hobea da. <laughs> Bai. Ja, horrekin ja esan beharreko Zuri guztiak. amets bat ez zaizu balio amaiera bezala. <laughs> Da, zuei, Josu nahi. Ba, ez dakit, orain, ez gehiegi jarri inoiz hortan pentsatzen, baina egia da, batzuk uzten gaituztela momentuan gehiago, baina, ja, hola, Bai, hola, gehiago hola, espero hola duzu. utzi behar nazu. Baina gero otzian pentsatzen hasten zenan, bira, ba, politago izan da gogoakin geratzea eta horla uztea. Orduan, ba, igual esango nuke, beruan eta momentuan bai, osea, amorrazioakin uzten zaituztela, baina gero pixka perspektiba altxatzen dezunean eta gogoakin utzi zaitunean pelikula batek edo serie batek, nik uste dut hobea dela. Bai. Eta gero amaierak eta amaierak daude, ez da? Nik uste ja askok badiala gezurretazko amaierak, ez da? Ez Eta besteak amaitezinak ematen dutenak, Walking Dead bezala, ez? Ja azkenekoa zan en plan de, bueno, pff, ez? Denbora asko inbertitu duzu serie hori ikusten, horrela uzteko erdizka, ez? Baina azkenen bukatzen da eta, ba, aplaudes porque se ha terminado, ez? Ondo bukatu dalako. Bai, behar duzu. Gogotsu, ja, ez? Behar duzu. Bigarren gaia, spoilerrak dira. Nolakoa da zuen harremana spoilerrekin? Gustukoak izatea, igual hori zaila da, baina amorrua emate dizue, horietatik ihes egiten duzute, ez dakit, tresna guztiak zuen inguruan jarrita. Neri amorru asko ematen dit. Bai. Iruditzen zait gaina, sekulako errespetu falta. Baina gaur egun, osea, jendeak ikusten du kapituloa, estrenoko kapituloa gaur, eta ordu erdian ja tuiteatu du edo jarri du sare sozialetan. Ez dakit zergatikan jendeak daukan hainbesteko atentzio premia hori, ez? Orduan, errespetu pixka bat eduki behar dela uste dut, eta jo, behintzat egun pare bat utzi. Egun pare bat edo. Baina ordu erdian ja jarri ze iruditu zaizun nor azaldu dan edo zein hil dan, ja da pasada bat, ez? Ba, bueno, baina denetikan dago, osea que. Gertatu zaizu, Mikel. Bai, gertatu zait, gertatu zait. <laughs> Barruan duzue. Bai. Gaina orain dela gutxi, Daredevilen horre ez dut egingo. <laughs> Zuek? Bueno, niri ere amorru handia ematen dit. Ni Bai. nahi gabe jasotenean ze pasako dan, da, jo, kriston amorra ematen dit. Baina gero kontatzen naiz, ikusi dun batekin hizketan ari naizela, eta neon jaitzen naiz pixkat tiraka bezala, a ber, eta, osea, ez zait gustatzen spoilerrik egitea, baina tema ateatzen danean ni biltzen naiz. <laughs> Orduan, ba ez dakit ze esan, no, kolpetik jasotzen duzunean beti da disgustu bat edo zerbait, entzuten duzunean. Gero ja, ba, relatibizatzen ere ikasi beharko da, azkenean. Eta sare sozialen mundu honetan eta instant bateko informazio uholde hontan, ba ez zait iruditzen amore ematea beste zer dagokigunik. Bai, imposiblea da, ez? Bai. Bueno, eta gero azkenen, bueno, nahiz eta bukaera ezagutu ez, gozamen hori ez, ba irudien gozamena, ez, argazkiaren gozamena, ez, Azken finean, ez, estetikarena, ez. Obra, ikus-entzuneko obra osotasunen, ikusi behar da, eta askotan beste gauza batzutaz disfrutatzen dugu, gaina guk, irudi hontan, irudi munduan bizi geanak, ez? Baina, joe, niretzako estremoa ja da, YouTubeen jartzen dutenean, bideoa aurreneko kapitulo esplikatuz, ordu beranduago, eta gaina miniaturan jartzen dute eszena hori. Ja, bai. Eta ja, en plan de, ja, eske ez dut, ezin dut eskibatu. Jende hark ez du karikatura resolution egiten, ez? <laughs> Beste zerbaitan pasatzen du denbora. Claro, marrazterako garaien ez dakit, telesailek, ba, zuen marrazteko eran eraginik, izan duten behintzat, ze azkenean esan dugu, ez, ba, telesail asko ja gure irudimenean daude, gure egunerokotasunean, eta nahiz eta The Walking Deadez ikusi, badakizu zer den, bere estetika ezagutzen duzu, orduan ez dakit horrek, ba, behintzat zuen lanean, nahiz eta ez egon telesailak ikusten, ba, ailegatzen zaizuen, eta bueno, marrazkilari bezala, ba, eragina duen. Bai, ez, azken finean pop kultura da, eta gaur egun, nola esaten da? Gaurrekortasun, nola esaten da? Zer? Gaur egungo gauza dela, ez? Bai. Bai, gaurkotasuna handikoa, bai. Gaurkotasuna, hori da kontzeptua. Adibidez, Breaking Bad gertatu zanean, bueno, jarri zen moda pila bat, eta ikusten nuen nik Instagramen, nik jarraitzen dituen, ilustradoreak berde hori erabiltzen zutela, edo kolore okre berdoso horiek erabiltzen zituztela. Osea, azken finean irudi kolektiboa sortzen da, telesail bat oso modan jartzen danean, eta inpepinabla da azken finean, kulturan, visualki, ba, sekulako, influentzia dirala. Bai, nik uste dut, dana egin gaun, ez da? Hori da, azkenen ikusten dugun guztiak eragina du gugan, eta seriek nola ez, ez da? Eta azkenen hori estetika oso markatuak dira gainea, ez da? Orduan. 80. hamarkadan pelikulekin pasa zan adibidez, eta orain seriekin gehiago pasatzen da, nire ustez, eh? Nik sare sozialetan eta Instagramen adibidez ikusten duten heinean. Bai, ni marrazterako orduan, gogoratzen naiz, ni umetan marrazten hasiko nintzela, Dragoi Bola jarri, pantaila nolabait kongelatu, eta Izan daiteke, bai. Horri begira, baina gero Nik fotokopiak egiten nituen, ez zegoen aukera hori. Eta, bueno, esan dizuet, ba, nik nire inguruko gauzak eta gustatzen zaizkitela, eta niretzako, Juanba Berasategiren mundua ezagutzea eta bere kalabaza tripontziak eta Ipar Harizearen erronkak eta egin zituenak, eta hori niretzako izan zen, jo, Euskal Herrian da euskeraz egindako, osea, ja, umetan nahiz eta kontzientziarik ez eduki, euskalduntasunaren kontzientziarik ez eduki, ba, ni gogoratzen naiz, hor zerbait berezia mugitu zuela, eta gero Lazkao Txiki, Txirrita Pernamezketa eta horiek atea zian, eta orain audiovisualki ikusten baldin badituzu gaur egungo estetika guztiekin eta estimulazio guztiarekin, jo, arraro egiten da, baina ni umetan horrek lotu nindun. Eta marrazten ere horiei begira hasi nintzen, eta batzutan iruditzen zait nire marrazkiak ikusi eta hori ikusten da. Eta batzutan alde egin nahi diot, baina ezin dut kopiatzen nituen haietatik ihes hain errex. Zure Azken finean bakoitzak bere influentzia dauzka, ez? Eta nik uste berak Unaiek arrazoia daukala. Hemen gauza asko egitea utzi egin genion, ez? Gauza asko egiten zian 80. hamarkadan, 2000etan ja gauzak, egiten utzi zian, Goenkalen ja ez da egiten, gauza asko, frenatu zian, eta nik uste sekulako talentua daukagula eta gauza oso handiak egin zirela, eta produkzioak, eten egin dira, ez? Orduan, crossover-etik pixka bat hori esan behar dugu, ez? Hemen Euskal Herrian ere, gauza gehiago produzitu beharko litzatekeela, ez? Bai, bai. Azkenekoa, ze gure solasaldia amaitu behar dugu, gure ikusle gonbidatuak zarete, baina gomendio bat eskatu behar dizuegu. Erraza, zer ari zarete ikusten orain? Telesailen batean harrapatuta zaudete, edo behintzat pendiente duzute ikusteko eta hori utzi nahi duzute hemen? Nik sekulako notizia ona eduki dut aste hontan. Esan, bota. Nei ez zait futbola bate gustatzen, baina ezer, ez, zero. Baina Ted Lasso telesailak iruditzen zaidan pasada bat, baina pasada bat, brutala. Eta justu aste hontan esan dute laugarren denboraldirako, laugarren denboraldi egingo dutela, eta nik uste nuen ja gehiago enukela izango, osea, enukela izango eta laugarrena edukiko dugu. Beraz, laugarrena estrenatzen denerako ikusi beste hiruak, mesedez, oso serie ona da. Bai, Ted Lasso, oso ona. Bueno, Beste bat. Ni oantxe ez naiz ezer, ikusten nahi, pena daukat, baino, bueno, ez da posible. Baino bai gomendatuko nukela azkeneko urtetan, Zero Calcareren, marrazki bizidunak egin zian, Netflixen oker ez baldin banago bi denboraldi egin zian, eta komikigile bezala eta ilustratzaile bezala nere referente nagusia ez baldin bada nagusienetako bat bea da, eta askotan pasatzen zait, marrazkiak animaziora eramaten ditugunean, aurretik marrazki bezala ezagutu ditugunean, zerbait galdu edo zerbait berria erantsiko zaio, baino, esentzia aldatu egiten dela askotan, eta iruditzen zait, serio animaziozko telesail honetan, Zero Calcareren bi denboraldi hauetan, oso ondo erantsi zaizkiola kolorea, mugimendua, ahotsa, abiadura bizi hori, serie horri. Eta nahiz eta ez komikizalea izan, ez animaziozalea izan, historia bera ere gaurkotasun handikoa eta iruditzen zait gure belaunaldiarentzat oso pertinentea den istorio bat kontatzen duela, eta beraz, Zero Calcareren bi denboraldi horiek gomendatuko nituzke. Gomendio bikoitza, komikia eta telesaila, oso ondo nahi. Ba, nik Josu, ere ixteko. artearen mugimenduan sartuta, Netflixen dago Love, Death and Robots, eta hor dare bi kapitulo Alberto Mielgorenak, niretzako dela orain momentu honetan, bueno, ba, goi maila. Top of the tops. Top of the tops eta gainera egiten ditu guatxo batzuk, pasada bat dianak. Orduan, bueno, ba, momentu hortan nabil, artearen munduan, eta nik uste dut arte mundua nola animazioan sartuta dagoen, iruditzen zaizkit hor bi kapitulo ikusteko. Errekomendatuko dugu Alberto Mielgo generalean. Alberto Mielgo, baina, bueno, baina bi kapitulo horiek Love, Death and Robotsen barruan daudenak dira bereziki, ba, harrigarriak. Oso ondo. Guretzat zuek zarete top of the top, beraz, eskerrik asko gure gonbidapena onartzeagatik, baino batez ere zuen ilustrazioak gure paretetan erakusteagatik. Eskerrik asko hiruei, Josu, Eskerrik asko zuei. Unai, Bai, eskerrik Mikel, asko, bai. eta zuei baita ere eskerrik asko gurekin egoteagatik, hau hasi besterik ez da. Crossoverrek oraindik baditu solasaldiak arratsalde honetan. Adi egon, ze segituan, euskerazko telesail berri bat ezagutuko dugu eta eguna amaitzeko maitasuna, bikoteak, fikzioak, beste gai batzuek ez duzute aipatu, baina 8:00 aurrera hori izango dugu Arkaitz Cano eta Marta Jiménez Serrano idazleekin beraz. Laster arte eta berriz ere eskerrik asko. Agur. Eskerrik asko. Zer moduz? Ondo? Ondo, oso ondo. Bai, ai, barkatu.